Ibarmia makina erramintako aktibitatean dagoen enpresa bat da eta ba, bere historiak 60 urte baino gehiago ditu. Bost ardatzetako eta teknologia altuko mekanizatu zentroak egiten ditugu, bai diseinatu, bai ekoiztu, saldu eta zerbitzu eman munduan zehar. Gure aktibitatea beti egonda internazionalizazioarekin erlazionatuta eta momentuan Europako merkatuetara eta Estatu Batuetara eta Asiako beste herrialde batzuetara bidaltzen ditugu gure makinak. Lehiakideekiko gure abantaila nagusia ezagutza da. Bai ezagutza hardwarean, hau da makinan bertan, eta baita softwarean. Hau da makinari inteligentzia ematen dion ba, edozein software edo kontrol numerikoko kapa horretan. Ibarmiak daukan arrakastaren gakoetako bat berrikuntzaren aldetik dator. Gainera, ba, teknaliaren laguntza daukagu kasu honetan, ba, gure teknologirako ba, partner edo kolaboratzaile bezala. Teknaliak berrikuntzarako bidean laguntzen digu, alde batetik ba, merkatuan etorkizunean zer egongo dan hausnartzen, eta beste aldetik garapen berriak egiten, gu bakarrik zailtasunak ukiko genituzkeela egiteko, edo asko ze mantxoagoak etzango ginatekeela ba, merkaturatzeko. Makinak ekoizten ditugu, ez bakarrik teknologia aurreratuenarekin, baizik eta bertan lan egiten dugun pertsona guztien talento eta ilusioarekin.